Bai? Goen kaleko galara, batak italko du bat. Oborretan agon dartan, eta... Ez, bai, eta gainera, oso produktu interesgarri bat dut, eskuartean, bai? Interesgarri eta freska garria. Bai, ba, hoxe, batak ita... Ez, umentzat, umentzat. Nire aktore egarria asetzeko, eta hau izena. Bale, kontatu nirekin. Bueno, eta limusina, zorrutan pasako da gure bila. Bueno, zein solazio eta ze... Bai, ulertzen duz murrizketak eta hau izena. Bale, ezkerre asko, ikusiko gea, bai, agur, agur. Xer, xer, balator galara. Zagala. Bagoen kalek 18 urte bete ditik eta ospatu egin nahi ditek. Okupotan ahok. Zuk ikusten, faenan. Kaixo, polita. Ez nahi negozioa kendu, eh? Negozioa. Honekin, zerbait euki baino lehen, oskorrik abesteko dik Eurovisione. Ba? Zerzen bat, ordein du dio. Ordein du? Bera, kontratatu nahik? Ezkerrik asko. Ten... Oh! Ei, hori beste bi euro bila, eh? Bueno, zemat horrein zintigutek. Baina neska politxak zudek. Eta luntxa. Luntxe bai? Eta zogatik ez zortik hasi guazen. Non, jasuko gaitik limusinak? Limusina! Aser, isolazio joiteo! Ei! Zeinek izango luke ezta, 18 urte bete ditugu. Okasio edera hemen denok bildu eta elkarrekin ospatzeko. Zenbat jende pasa dute dagoen kaletik, eh? 1984 urtean hasi zen, urriaren 13an eta hemen ondoko platoan. Eta soka luzea izango du oraindik, seguru. Seguru. Zuek hasi zineten, eta guk jarraitu. Mil esker denoi etortzeagatik. Baina hemen, gure ikusleena da meriturik handiena. Eskerrik asko guztioi, astero-astero horregoteagatik. Zuei esker onaino iritsi gara eta benetan, eskerrik asko. Baina, txalutei, txalutei, eskerrik asko, eskerrik asko, eskerrik asko, kanape kutre hauekin hau, eskerrak emateko modua. Txampaina, las non dau txampaina. Txampaina iba dago eze. Agutxi txampaina. Batxo, bakoitza kopa bana, hortxe zeugak. Bueno, bat, epela hongo ez da. Bueno, tabi, poliki ean, gau guztiako goxe bakarri daota, Zea, orain erik esaka? Hombre, eskeku basiki hau hemen bas culinary center da hola, baina, a ber, esan, hau zer da, hau zer da. Hau dek, minimalista dekau. Guantxe esan dek, mini, hoxe mini, hauxe bai mini, Iga hartza, hemen ere, rekortek! Rekortea latza honei eman zezu, gau baino geixo ere jango zen duke, Ze, txoixo gukai bat? Bueno... Bai! Ale, nahikoa da, Ekerreko, izau! Kamarero! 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 Pagaz! Txoixo! Hau diak, Bueno... Ospatzeko elkartu gara, ezta? Ba, az gaitezen. Bai, beste bi hauek begiro itzuli baino lehen. Tira, ba, denontzat, gure ongi etorria! Ongi etorria, gelditzeko natoletan.
koloreak ez ditu denborak ebakiko. Duela 18 urte, 6 urte nituen, beraz, seguro dantzan ibiliko nintzela. Eta zu, Joanes? Ba, ni nire anaiarekin musika talde bat eraiki ginuen. Ah, bai? Desastre naturalak. Eta garai hartan, jokizar bat bilakatu nahi nuen. Jim Morrison, bezala? Ez duzin izten. Bueno. Kaixo, kuadrilla. Gabon. Kaixo, kaixo. Kaixo, kaixo. Zer moduz? Bai. Erto. Ondo, ondo, ondo. Zizuekin. Bueno, Pedro. Nork esango zigun, eh? 18 urte eta gero hemen egongo ginela. Arrazoi duzu. Eta hemen gainera zuekin, gustora, gustora. Oso pozik, oso pozik, lehenko lagunak, azerako lagunak hemen ikusita. Maite, hanka gaxi, baina, baina zu primeran. Bueno, ya mejoratuta, ez da. Hombre! Aizu, Arantxa, eta zuri esan digute zehozet berezia gertatu zitzaizula ertzain kotxe batekin, edo, a ber, gogoratze altzea. Konta eguzu zeo zer. Bai, grabatu genuen sekuentzia bat eta ertzainak parte hartzen zuten. Eta horretarako utzi zioten kotxe bat, ertzainan kotxe bat, egitazkoa. Eta aktoreak zikoazten jantzita, ertzainak jantzita. Eta ni horten txiz jantzita. Orduan, bueltan, engentozen, grabatu ondoren. Eta nun pasatzikun hola, ras, benetako kotxe batek, ertzainan kotxe batek, eta behiratu zuten barrura, eta ikusitute kuadro hura, osea, orten txita bestia eta bestia eta beste ertzainak ezagunak ez dituztenak. Eta orduan, ja, aurrian jarri zian, hola, intzuten zeo bat, ez da pelikuletan bezala, eta atera zian, eta nortzuk ginen, eta azkakizeta, ba, aktore batzuk, eta, bueno, azkenean, hasieran txoroitxura hartu ziguten, baina, bueno, azkenean ja sinistu ziguten, eta utzi ziguten pakian, baina, bai, bai, hori gertatu zitzaigun, da, egintako, grabatutakoa, baina celebra egoazan, egitan gertatutakoa. Zukere, Pedro, izango duzu pasadizo celebraren bat, zer esan zizun taberna hartako lagunak? Lehenbiziko hortian, Martin hil inoan, azidentieno hil zan, eta kanposantuan, hor jo kanposantuan, entierrua zan. Entierrua zan da dano kantxe, arraldeko dana kantxe, haren entierruan da, grabatzen mesedez, Iñaki, grabatzen mesedez, isilik, alako bat, bos, lau, iru eta, barkatu baino, botasun apaizak puzkar bat. Ua puzkaten etzan, hasik grabatzen berriz. No, parrez ginela. Oi gehauzitzatan bainepen, oi gehauzitzatan burun. Geo, bai, pasaizo asko daude. Baino, maitekin gertatu zitzaidana, oseakin,
zurekin. Ara. Bai, grabatzea sartu nintzen boga-boga, eta nil ja la urte banitxun. Zu laugarren urtea hola, zeitzenean? Bai, bai, orduan hasi nintzen bai, laugarren urtean. Eta nik basua nula, esku nula, dardaraz, grabatzen mesedez, da, ni hola. Ta. Zer nervioso altzada, aldetu ziazen. Bai. Nervioso, Pedro, eta? Bai, ni beti nervioso. Jesus, la urte amazkizuta nervioso, ni beti nervioso. Kopa utzi nun, mostrare gainin hola, eta geldi gongo izba. Hala, xe grabatu nun, eh? Kopa, mostrare gainin. Nire, gozatzen nahi, Pedro. Gozatzen nahi, bai, gozatzen nahi, bai. Eta gero badakigu ere Benidorren grabatzen aizinetela ondartzan. Ez omen zan emakume bat etorri, zeo zerrekin, eta, a ber, norbaite, kontatu. Bai, akordatzen naiz, ba, oi, grabatzea junginela Benidorreko ondartza. Eta orduan amaketan, gutxaparrotan, eta, en fin. Eta orduan, bueltan jarri zan hola jende texente, korrua intzuen jendia. Bertako jendia eta euskaldunak, Benidorren euskaldunak beti. Eta orduan, hei, kaixo, ortetxi, margari, hei, da, ez dakizer, da horrela jendiak, eta bai, bai, gero, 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 gero. Eta bukatu genunen, emakume bat etorri zan, eta ginean orduan, Arantxa, Kontxuk, ni behare bai, baina, bueno, guk irurok behintzatan, txutxumukutxuka edo. Ni aparte, no. Bai, eta saldu zan, eta serio, serio, baina, serio, eh? Ateazun kartera, 5.000 pestako bat, eta esan zuen, hau zuentzat, nire osasunez, baina nire osasunez gastatu, nahi zuen bezala, nahi zuen farra, nahi zuen bezala, baina nire osasunez gastatu, baina nula, baina zer hartuko dugu, dirua eta baietz ba, bestela zarretu, nuna ez, eta nuna, bale, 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 bale. Eta gu hola dana paixauta, baina beak hartu zuen dirua, kontxu izartu zuen noen mezukatu darian, txaparratan, eta... Nintzen, eta freska. Guk orainkoan ez ditugu ogelakurik bizitzen, eh? Bueno, norbaitek... Denbora kaldatu dira, ez dakit, baina. Eskatu. Bueno, eta Iñaki, zuri goenkale eskaini eta bai ez. Zuri ez daitu ezer beldurtzen edo? Bai, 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 bai. Nik beldur asko ditut gainera. Seguro? Bai, bineko horatzen naiz, bueno, nola bai erronka. Erronka bat eta nik galdetu nira izu eta zue. Zuer izizu bildurrik ematen nire zalako bat hemen tarteko hartzea. Nik ez nuen eskarmenturik. Eta, bueno, egoera xelebre asko bizitu zizten kamaraketan erekin, ez? Esan nahi dizut, nik enuen gehiegi ulertzen aktore izate hori zertzen, da uste nuen improvisatu inbertzela. Eta askotan gioiari gehiegi begiratu da ere bai, eta holako xelebre geria baziren. Eta orduan, aktor studio aldetik, nola egiten zenuen negarra atxemateko? Negarra, negarra. Zure teknika, Iñaki. Ile bat kendu gala zudugetik edo teknika berezi bat? Bueno, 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 negarra hori, ba, disimilo pixko batekin, trukotxo batzuk izaten dire, eta anondoko, haizu ez nola egiten da, eta, bueno, saiatu nintzen egiten, ez, sinisgarritasun pixko bat ematen. Baina, bueno, hori bino okerrago trantze larriagoak ere izan ziren, eta, bueno, ba. Eta atera kontua, gainera, ba, ni erritxiki baten bizi naizela, naizela aktorea, eta igual musuen bat, eta autori, eta gero herriko emakumeak handeri ikusi alduzu atzu inaxio ze ibili da nor telebistan, eta, bueno, holako zeak, ba, gero atzeneako ja normaltasunez, normaltasunez. Bueno, Ainhoa, eta Lehoren etorrera, Euskal Herri osoaren zant izan zen fenomeno bat. Bai, ala izan zen, nire harritu nintzen, baina bai, ala izan zen, fenomeno bat izan zen. Eta, bueno, egia da oraindik jendeak sinisten duelako bat arrazarela. Ze hasieran bai? Bai, hasieran bai. Oain nik uste mundu guztiak badakila naizela kubatarra, oso garbi gelditu dara da honeko. Urte asko pasadie, eta nik uste jak garbi gelditu zaiola mundu guztiai. Eta hogan inguruan izango duzu pasadizoren bat? Bueno, asko izango nituen, oain, ja, bueno, ba, hori, umek gehien bat esate izkitzue gauzat pixkaz filtroi gabe. Umek eta helduk. Eta igual, bueno, leheno, oan ja ez onbeste, baina hasiera baten, karo, raro goitzeiten nula eta ordu nola eskatzen ziren. Jo, itzein raro, karo, itzeiten zaten eta kriston disgustu hartzen zuten normalitzeiten nien nian, eta ara, zuetzea orduan telebistakoa, edo bestela itzein raro. Eta, bueno, pues, raro, itzeitea orduan. Eta azkenik, miren, zu Mikelekin ezkonduta bai errealitatean eta fikzioan? Bueno... Edo ez, Mikelekin bikote. Bikote. Ezkonduta fikzioan, bakarri. Fikzioan, bueno. Bueno. Montako. Ez du montako. Baina goenkale baino, asko ze, inotek ezagutzen ginen. Eskolan ezagutu ginen, da suertia izan zen, ba, bentsen bikote modurekitzeko. Jo, Iñakin kontrara, ba, ni musu guztora emoten ebasan.
etxia musuak eta torri honetan musuka, bitu. Ose, bueno, baina guri gustatu zaigu zure amaren historioa. Ah, bai. Zenik itzain da zure amarekin. Kontatu dite, etxian badaukala argazki bat gordeta. Bai, goenkaleko eskontzako argazkia daukoan bertan. Ez da belez euki, ez da belez euki benetakorik. Naiz du bere alaba ikusi eskontzak jantuta. Da posik, bitu. Nire amakere bai. Baina, albuna eta dena daukagu, Bai? Baina, han agertzen dira zen familia da bertoko familia. Ez da benetako familia, fikziozko familia, bai. Bueno, eta nik jakin nahi dut zenek eman dizkizun argazki. Zen nire eskondutan hau goen kale, eta nik ezen bate argazki. Ah, entxupiak, entxupiak. Aizu, nire eskondutan hau, eta ez ditut argazkia. Ara, nire bai. Dano, eskondutan. Horrela segintzituen goen kalek, mila tal eta ospatu ere bai. Aizu, Iñaki, zuri, nola autuzi zaizun agia mila aldiz jasotzea? Bueno, hor, goenkalen hasi nintzanen, zen garai bat, rekorrak eginan nituen, eta ja, harri jarrotzaile bezala jarraitu ez jarraitu nire kezkak. Eta nolabait, bururatu zitzaidan uztartzea, bi lan horiek elkarrekin uztartzea, ez? Batetik niretzak harri jarrotzea pasio bat da, eta jarraitzen du oraindik. Eta bestetik lan bat, ez? Eta urdun, pixkat uztartzeko modua izan zen, mila ataleko harrekin, mila jasoaldi ematea. Hortxe dauzkago irudiak. Bai, bai. Hor ondo, Iñaki, hor ondo. Ondo ikuste zaizu hor, botan, oso ondo, harrikin, ondo, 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 ondo aizea, Iñaki, ondo. Atzeneko jasoaldiak, ondo izango ditu. Txoin, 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 oso ondo, Iñaki, txoin, aguanta, aguanta, beste bi, beste bi, bi, Iñaki, bat, oi, bat, Iñaki, Iñaki, petardazo. Etzakizuna, pero tu gure pelar ondoko bate mateo, airen ateako aizta, Oi, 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 oi. Hor behintzat ez nio belar ondo bak emateko. Iñaki, petardazo! Bueno, izugarria da egia da, Iñakik egin zuena. Baina, Ainhoa eta Asier ere ez ziren atzean gelditu, Hiru mila atal bete eta begira nora bidali genituen. Bai, zuk oso ona, ena intentzioa bai ona, baina ze pasa zitzaizun. Ze sentitzen du norratzen. Hoixe, hoixe, lehen ez dut, atzeko sentitzen nahi nota hoixe inun. Eze me bat, eze me bat, Aizue, ez molestatu gomidatu. Vale, vale, bueno, bagat. Iñaki hasi entrenatzen, lau mila garren atala ospatzen honen, ikin barbe salto, goitu bera, Ja, hau, bela, xiritxikoak lurrean. Hup, pum! Dika, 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 Bueno, ba orain ikute zagun zenolako kantariak diren Germán eta Alicia. Edo bestela esan da, Tessa eta Asier, egal egiten! Mantxotik jun, denbora nirezat,
leioan jarrita euriari begira. Eta jendeak zion mutil horrek, amets bat bakarrik dauka. Baina egun batin ez nazterakuan, txantxangorri bat ikusi nuen gelan. Inguratuan egoen otxantxangorriak, gelako zapaian, gelako zapaian, otxantxangorriak, gelako zapaian. Orain herritik mutil bat falta da, ez dago inor bere txeko leioan. Baso ilunetan dabile galetan, txantxangorriak bezala. Orain badu bihotz milino bat, eta biegal, biegal euriz guztiak. Bundarra du ere, gorri kolorekoa eta. Eta txantxangorria da, txantxangorria naiz. Baso ilunetan, bete zaitan eza. Baso ilunetan, txantxangorria. Eskerrik asko. Niretzat entzala dira Russo bat bezalakoa da. Baina baitzea, zezaten zu. Benetan. Bai, denak denekin liauta olako saltxe batean astuta. Ta. Bueno, Asier Favorez, eh? Ba, niretzat Goenkale Madonna bezalakoa da. Hala, bestia. Ez, Madonna kere urtero berrasmatzen du bere burua. Bueno, guk ez daukagu zirujano plastikoik, baino. Ja. Ha, bale, eskerrik asko. Eta Goenkale ere era bat aldatuko bagenuze? Ez, a ber, zer dutzen zaizuen, eh? Zer. Oesteko berzio bat ite baldin badeu? A ber. Ete bebin exito handia daka, pelikula hauek, eh? Da gaina nik uste John Wayne hau Euskalduna zala fijo, sudurro horrekin da belarri egin egin. Bueno, bale, jazta. Goenkale Western bertsioan. Musika! Arralde txiki egia da biontzat, kanpotarra. Forastero. Jau, ez tirokatu! Abertaztun ortea? Ni alaba baitua! Ama arraldeko xerifaren alaba, aita taldeko buruzagia! Jau! Ba, nahi agalduina, ez kendo musika. Ez daizut tutik ere ulertu. Zitz egin duzu euskara apatxea? Hombre, bai. Oze, Leon horreke hasieran ez du noz ondo egiten euskaraz, eh? Ja tu saben, mi amor! Zaizte esaten, goen kalendenek putala rugite eta euskaraz. Bia, kubatarrek, frantxezek, iranierrek. Ai, txin, oindikez. A ber, lehenbizi, aserretu inberdezue. Gero, adiskidetu. Gero berriz aserretu. Ta gero, igual, irurogoi kapitulo behan duo, ordun, igual elkartirokatu zaitez. Jode. Hombre, a ber, sufrimentua luztatu inberda. Hori da gure ikusleik gehien gustatzen zaiena. Pertsonaiak sufritzen ikustia. Bai, Ta gero gaina gaiztua, Ernesto izangoa. Desde luego, sadiko batzu zeate. Orduan, oesteko bertsioari euskal ukitu emango diagu. Bola, salon bat bihurtuko dugu. Eta denek txakolina edango dute, euskalduna, Eta mundu guztia musean arituko da, puro handi bat ez ahoan daukala. Eta kartela handi bat jarriko dugu. Santa badago! Eta burdelari putetxe dituko dugu. Horre jokazien! Putetxea! Txen, hori. Bai. Ba. Imaginatu ezaket. El bueno, el feo y el malo. Txen, Xavi. Zein da el feo?
Moviste. A ver. Cowboyen beste bertsio asko daude, eh? A ver, adibidez, Brokeback Mountain. Brokeback Mountain? Bai. Ja, inoa, ba. Baina, pelikula hortan... Bipa... Zagatzea! Ba, hemen ez dira koni eskarrik asko itziar! Xabi, hopi, hopi! Bato! Azkarrazko animatuko denikoen Asier. Venga, Asi, tio, hemen eurre! Hemen! Bueno, hau ikusita... Takiz? Datorren demoraldian olako zehazer eukiko dugu? Ez ezagun ez dago geratu. Ez, ez. Baina zuek ere ondo dakizue. Goenkalean edo zer gauza gerta diteke. Galdera da, zein ote da jakastaren giltza? Ba, ez dago formula sekreturik. Gauza da batzuek idatzi egiten dutela eta guk antzeztu. Eta ederrak korapiloak, egidoilariak egiten dizkigutenak. Batekin adiskidetu, bestearekin aserretu, inoiz ez dakigu nun bukatuko dugun. Nik adiskidetzeak maite ditut gehien. Ja. Yeah. Eta aitortzen dut, lan ederrak daukagu. Ze gozatu egiten dugu ere bai. Iaia berdin zaigu, astea izan edo gaia. Guretzat! Guretzat berdin dira astea eta iaia. Lana bihurtzen dugu kantatzeko gaia. Arritzagun eskuan giltza eta laia. Gitarrarekin aire berri bat daramagu kantu zegun. Abesti libre eta leiala prestu eta nobleza du. Haren medio zergaren ongi izan gaitezen ezagun. Herri langileen ekataria ala defendi dezagun. Herri langileen ekataria ala defendi dezagun. Guretzat berdin dira astea eta iaia. Dana bihurtzen dugu kantatzeko gaia. Arritzagun eskuan giltza eta laia. Diharren kantu honekin akaba. Gure ekintza izan dadila gure hitzaren alaba. Egun batean esan dezagun ez ala bizbai alaba. Nekea eta lana dirabe zorionaren aldaba. Pentsatu duzue abesti karrera bat egitea edo lako zerbait? Badago benetan gustora abestu dut. Katxondo ditu gutxiago, eh? Osondo, gustora abestu dut, Bizkaia, Bizkaia. Nabaitu zaitzu, eh? Oso polita, bai. Bueno, hemen Niko, veteranoena. Zuri, xelebrek egiten bat edo gertatuko zitaizune, bai, hainbeste urtetan. Zu ezagututakoan orduan, ondienak. Bai. Ez, venga, kontatu gozitzea ze. Xelebrekeriak, bueno, ez dakit, pasada bat izan zen. Goenkale egin aurretik nik hainbat gauzaia eginan auzkan, veteranoa naizenez. Baina goenkalen hasi ginenean harrigarri izan zen. Goenkalek izan zuen indarra, bereziki, nik uste dut, lehenengo urtea, bai, baina bigarren da hirugarren urtean,
jendeak etxera hotzeiten zigun, telefonoz, autografo eskean, edo zein lekutan argazkiak ateratzen zizkiguten, jendeak kalean geratu iten zintxun, doz harri-harri izan zen. Eta oraindik? Ez, oraindik, zorionez. Jendeak oraindikan... Bai, ezagutu baita, niri oraindikan edo zein lekutan gaizka esaten didate. Eta okerrena da, nik gaizka entzun ezkeo begiratu iten dudala. Eta lar bat egia, ama baina tira. Eta, bueno, gero ez dakit, nik beti kontatzen duan anekdota bat, ez dakit anekdota dan, baina, bueno, bide batez Mikel Garmendia zena, goian bego, gogora ekarriko dut. Hasi aurretik hemen batzar bat egin genuen, ETB-en, eta bertan, ba, adierazi ziguten, ze izango zen, zein zen proiektua, eta zer egin behar genuen. Eta gu, erdi parrezten ginen, esan, oik, jota zeudek, hiru hilabetez, atal bat egunero, oik, ez egiteko izerta zaidian. Eta bida, gaur, 18. Urte horrena ospatzen ari gara, ez? Abaitu hor zaude, Niko? Majo asko. Majo asko. Guain guapago zaude, eh? Ikusi nuen argazki bat, ikusi nuen momentu bat, hile luzeak zenituen ere. Ah, bai, bueno. Estilo txurfer estiloa, ez? Hori gure Iñaki Eizmendi maitearen horrez izan zen. Bai, kontua da nik beti hilea, ba, nahiko motz eraman izan dudala, eta aldudanean gainera, erabarrapatu egiten dut. Eta behin esanen, bueno, hile eskazten hasi aurretik, ba, hilea luzatzen utzi behar dut. Eta utzi nuen luzatzen, baina segituen hasi zitzaidan, ba, bueno, eskazera, Michael Jacksonek 5 urte zituenean bezala, horrela jartzen hasi zitzaidan. Eskarola bat bezala. Eta ja, horretzen ez hori Iñaki Eizmendi zuzendari biltzen zen, eta bera komentatu nuen Iñaki, ja, hilea moztu in, eta jo, ba, ondolego keba pixka bat aguantatzea, ze beste irudi bada, eta pixka bat aldatzea renda. Beno, konforme, ba, aste santu arte, eta bale, tratu egin genuen aste santu arte. Eta gero kontua izan zen, Madriletik, bueno, produzio batetik, pelikulatxo bateako, han hartu ninutela, baina baldintza izan zen hilea ez moztutzeko. Eta buztua, bukaer arte gombiar izan nuen, hile luzeakin, eta, bueno, hura zen, ja, hilea hartzen nuenean, onain juristen zitzaidan. Eta dutxatutakoan, ba, neure buru oso ondo ikustena, ba, ze, mutil mahua. Baina gero hura lehortzen hasten zen, eta bolumen bat hartzen. Eta azkene, bueno, kuadrilean fregona, ditzen zeraten. Bueno, eta Itziar, zuri zehuzak atatu zitzaizune bai ertzain kotxe batekin, ez? Hori kontatu behar dut. Gustatu zegu histori hori, bai, bai, jendeari gustatuko zaitu. Bai, bueno, lanetik bueltan, antzes lan bat egin genuen, enaz akordatzen non, eta, bueno, kontrola, alkoholemia kontrola, ja herrira ailegatzekotan. Eta, bueno, ertzantza hor, gelditxu eta... Bada, bueno, aparkatu hor, ze putzein behar duzu. Eta batean atzekoak, da, hori dagoen kaleko komisarioa, zuzara! Da, bai, libratuko naz, horrela. Hoi, bueno, nire leskalagunak egunero ikusten duta. Sinatuko didazu eta Ainhoa da bere izena da. Sinatu, Holanda, jitxi apur bat, ardura dizu argazki bat ateratzen baduzurek. Eta horrela, argazkian, atera argazkia, eta gero, bueno, pues, bale, ba, gero arte, eskerrik asko gero arte, eta nora zoaz, ba, putzin behar duzu. Putz! Eta bai, putz egin behar izan nuen, bueno, lanetien entorren, eta esan ezen gertatu. Bueno. Esan ezen gertatu, bai. Hori da, daukadan anekdota bakarra. Eta besteak, bauzute gela anekdota celebre bat, ez dakit platoan edo kalean? Haini gogoan dut Jose Cruzekin, Jose Cruz Gurrutxaga, Carlos pertsonaia egiten zuna, Beatriz Neve pertsonaiaren mutila, ez da. Eta esterioria grabatzera joaten ginen hori jora. Eta gogoan dut, eszena zen, berriz aizkiratzen, berriro bikote bihurtzen ginen, eta momentu unkitzu bat, elkar behiratze ginen, eta ni beraren gana joan behar nun aldapan goitik bera. Hori joko kaleak, uste dut horrela jarraituko dutela, adokinatuak arrizko zeak dia. Nik horrelako takoi batzuk nera matzan, eta nik zindagit alegindu nintzela. Behin da berriz, hasi korrika patapun lurrera. Moztu, lasei joa, ondo zaude, bai, berriro. Grabatzen. Alegin du, pum, erori, belauna ja, minberatuta. Azkenean erabaki genuen, Jose Cruz aldapa goian jartzea, eta bera torriko zala nire gana. Azkenean egia izango da, eta errealitateak fikzioa gainditzen du. Eta askotan onerako, ametxeek bezala.
zatoz jada nigana, kolorez jantzia zatoz nigana, nigana, beldurrik gabe nigana. Zubiarriak daude bideak, zubiarriak ere ilusioak, behin eta berriz ari naiztuta, galdezka amets. Zatoz jada nigana, kolorez jantzia zatoz nigana. Galtzailearen urratxean nago, behar bada ilusio zosia, asmoz betea, odol gorria, bihotzuria, ametsaren bidean uzagertuko tezaren itxaropenean. Ame, zatoz jada nigana, kolorez jantzia zatoz nigana, nigana. Aizue, non uste duzue daudela Goenkaleko pertsonaia gehienak? Ez, dauek ez. Asko, Amarura bidali dituzte, gure fikziozko herrira. Eta beste asko, hilerrira. Bueno, Arraldeko hilerrin udan kontxa baino jende gehiago dago, Giri gutxi jokin seguru baino, hola, betxetzen da. Baba, mira, mira, hoi izan ditik beste bertxio bat, Goenkaleko zombiak. Gainera, gure ikusleak ohituta daude bueltatzen diren pertsonaietara eta joaten diren pertsonaietara, adibidez. Badira, aktore eta pertsonai asko joan eta itzulian ibili direnak. Adibidez, Martxelo Rubio eta beste nazean. Imagina ezakezu ez da, Arralde zombiek hartu dute. Ostia, marren izan zombia! Joder! Joder, hilda egongo da, baina beldurra berdin ematen du. Bueno, ez pasa, ez pasa. Ikusleak ez dira hain erret belurtzen. Ja, oituta dugu Goenkalen denetik ikusten. Hilketak, mafia, drogatrafikoa, ume lapurtuak. Ni lasaio ibiliko nitzake, Medellingo kaletatik Arraldetik baino. Gainera, zombi bat antzestea erraza da, ez? Gau pasa eginda platora etorri eta listo. Taberna bat irekin da txokolatea hartzeko. Txokolatea? Bale. Bueno, ala ere, ei, horrein esan benetan. Norreta etorri noiz bait gau pasain da danea, Ze? Ni ez. Nola ez ez? Eta zu? Ez da nire. Ui. Asier, datorren denboraldian agian zuere Amarura. Ta-ta-ta, Amarura. Broma bat zen, Broma, joder. Aktorei denetik egitea tokatzen zaigu. Kantatu egin behar dela, kantatu egiten dugu. Saiatzea eta ondo pasatzea da gauza. Edi gara eszenatokian egotea eta txaloak jasotzea. Eta asmorrekin datoz Joli eta bere taldea. Bai, Joli aurten ezagutu duzue Miren, Carlosen, emazte hoia. Eta bueno, aurrera, ez da, demode kuarte!
da Zuir da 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 Artu gabe du gara mugara Zara beba beba zuera du da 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 Alen baino lehen aska gaiteta wow, wow, wow. Ez dakigun ondagoen operena oh, oh. Bila dezagun beste lekuetan oh, oh. Bai, zindagitzut ez dizut dara inoiz gezurrik esaneka zaude zigur Ezin izango zaitu dalaztu inoiz Aitortzen dut izan zarela ene bizitzaren honena Baina orain maitia lehen baino lehen Aska gaite zan Zan, zararon Zan, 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 zararon Zan, zararon Ez dizut dara inoiz gezurrik esaneta Zaude zigur ezin izango zaitu dalaztu inoiz Aitortzen dut izan zarela ene bizitzaren honena Baina orain maitia den baino lehen Aska gaitezan Bikaina, benetan, eh? Joder, oso polita, benetan. Gusto ematen duela, eh? Eskerrik asko. Bueno, Poli, zu abesten primeran, baina antzesten ere bai. Zemun sentitu zeagoen kalen? Ba, oso gustura, egia esan. Naiz eta pertsonai txiki bat izan, oso aberatsa eta intentsoa izan da. Eta oso gustura egon naiz. Ekipo guztiarekin. Sando, sando. Eta orain, eta orain zer dira zure plan begiak eta... Ba, gure plana... Bueno, neskak. Baina zuek zer egiten duzu eo? Ondo konservatzea. Bueno, barkatu, elkarrekin, ez denan bat ingo benduke, Antxe hoteleko espan, bor. Utilak zer egiten duzu eo? Ba, segi la seizu ez zuenak, ineku hemen harki gaudeta, ez preocupatu. Ez zin dugundu jarraitu edo? Joder, zer den envidia, garza. Ari, otoi, alde bendik. Bueno, neska, bakizue, horregun ga, Badakite, venga. Zuke lorete torren nahi bazu, bakizu. Bai, baitere. Mutilak, txampaina handago, joan, txampaina. Luis! Azkena! Joder. Eta zuek neskak orduan haiekin ondo moldatzen zineten grabatzen? Neko bihurriak ziren bihoiek, baina bueno, ondo moldatzen ginen. Guen elkarrekin jarraitzen da, osik seinale txarra ez da. Pari bat zuri ere tokatu zitzaizun kalamidade horrekin ibiltzea. Bai. Eta? Bai. Ondo, lotzatitxue da, baina oso do, bai, gustora. Bueno, denak oso gazteak zineten, oraindik gazteak zerate, oso guapa gainea. Baina, joe, aldaketa, zuen bizitzetan, suposatzen dut? Konta egun zeu pixkat. Ze aldaketa? Nire didez, hogeita bat urtekin hasi nintzen, hauain hogeita ma bihingo ikut. Ez du maten, Sara. Eskerrik asko loretu. Espero nun, norbaitek esatea. Eskertizut. Gero, horren duguzut. Ez da hori hogeita bat urtekin, oza, bai, kriston aldaketa, ni unibertsitate neon, bai, antzerkia egiten nuen, ordizeko antzerki taldeen, eta baina, bueno, modu profesional batean ez, eta derrepente ba hori, unibertsitatea utzi, bueno, utzi. Utsi, bai. Ez da nasoa, baina ezkenean utzi esango dut. Unibertsitatea utzi, eta Donostira torri, eta bueno, eta mundontan hasi, eta bueno, baina ia esango, enkaldek emantzidan aukera paus hori emateko, ez? Benetan egin nahi nuen hori egin alizateko gero entzarki ikasten hasi nintzen, eta bueno, hortik aurrera eta orain arte zorionez, ba, utxu erabera, ia, aurrera teatzen. Eta parrandetan edo egiko jaixetan batzutan agobioa, mutilazko zuen inguruan, edo nola bezituzute hori? Nik behintzat ez, kontrako esan. Bueno, jani. Ez nik uste bedurtzen direla, egia esan.
Bueno, beti. Hasieran bai, eh? Hasieran ni bildurtu nintzen, egia da, Tolosako inauterietan, ez dakizten bat mutil inguratu ninduten, da, ba, batean urruak harri sentitu nintzen, eneki lazte gapatzen zen, da, orduan bai, etxera alde ginen. Baina hortik aurrera gero ja. Horre beste dago egin zinguratuta eta atxera alde egin. Eta zuk zer? Bazi nuen zerbait kontatzeko ere bai? Ez, bueno, danetik batzutan gertatzen da hori, bai hurbiltzen dela jendea, baina bai Janikek esan dagoena askotan jendeai atzerak egiten diola bai. Osea, kontrako efektu ere gertatzen da. Eta zeo ze berezia gertatu zaizuena edo, bueno, hemengo pertsonaien izenekin deituko dizuete, seguru. Bai, hori bai. Da askotan bai ikusten zaitu euskeraz berbetan eta harritzuten geltzen dira ze. Bai. Zan da baina zu zara iranikoa eta zer ikasi euskera zain ondo eta ez berez euskalduna naz. Bueno, erdi iraniarra be bai, baina bai benetan harritu egiten dela, eh? Guztiz pentsatzen dabe, osea, sinistu egiten dabe irandarra nazela bai. Bueno, hori ondo egiten dezulako izango da. Bai. Hori izango da. Eta zer da Goenkalek eman dizuen honena? Zan bizian. Neretzako pertsonalki izan da, izan deten eta eskolarik onena. Ni hasi nintzen 17 urtekin, batxilergoko azkenengo urtea egiten ari nintzen, beti ikasle ona, gurasoentzako izan zen xok bastante handia, batzieran ez zuten nahi, eta sekulen un antzerkirikin, ez nun ez errikasi antzerkiak inzerikusia zekanik, eta neretzako izan zen, eskolarik eta onena. Gero ja Goenkale baina hasita, orduan bai bazen nintzela antzerkia ikasten, eta bueno, pixkat sakontzen ez da, baina niretzako izan zen, no, izan deten eta eskolarik onena. Azken zian ordu pila bat grabaketak, egunero, eta ez zerritetik, bat batean, ba, olako proiektu baten sortuta ikustera, ba, izan zen salto sondia. Eta besteak? Ba, niri txikitzetatik guztai zen jat antzerkia, eta betiukin esan dut argi arte dramatikoa ikusiko nahuela. Da, pasatu nahi zen bi urte Sevillan, gero Madridera jo nintzen, antzerkia ikastera, eta hori aurkeztu jaten aukerie ba, Goenkalen egoteko, kastin batean ondoren, eta ia esan gehien ikasi duten leku izen da, naturaltasun asko eskatzen dauelako, telebista horrien egotiek, eta harintasun ere bai, ez? Azkenean harintasun ezin beharreko lana da, eta izugarrik hasten da, bai. Ba, oso ongin eskak, nire Ane, partetik... Anek ez dugu zer kontatu. Eta ez zina gutxi hau. Eta ez hitz egin dute. Ha, ez. Zukiren zer baita esan hori. Ez dakit, azkenean emate izu ofizioaren zentzua be bai, ez? Langila garela eta ona gatoz gure lana egitera. Eta egunero etortzea eta aukera hori izatea, lana egitaren aukera hori beti da ikaragarria. Baina horiek dira bakarrik gauza serioak. Lanako kontuak, bai, ez dira, gauza pixka bat. Venga, Janik, animatu! Baina, ez fama daukanekoa. Zer nahi da zua kontatzia? Earki pasatu gendu nahi esan, hori ginen urtetan, oso ondo. Nik horatzen dut adibidez, kruzeroa, junginen kruzero bat ikea, bueno, mediterraneotik eta horatzen ditut, bueno, horatzen dut nahiko parranda egin genitxula. Lane bai, gaizki ere ez gendun pasatu. Eta bueno, eta lagunak. Osea, lana eta nik Goenkaletik ateratzen dut lana aparte eta esan duten guztio hortaz aparte, ba lagunak, ez? Bai, Noa, Nora, ba gaur egun ere lagun oso min direla eta bueno, ba hori asko da, ez? Zarrotatxo bat edo beste botatzen dugu. Edo lau edo bost. Alegun guztietan hori, bai, bai. Ba, oso ongin eskak. Oso txikina izan dazuekin momentu hori pasatzea. Eta zuen humore ona kantuz eskertu nahi dizuegu. Hemen txeditugu Mikel, Maialen eta Inma. Kutsatar eta ilun batean ezkutatuak nituen eman gabeko musua. Betetzear, neuzkan amets guztiak, beldurrak eta pozak, isildutako izak. Baina zure begien, erakutsi didate, zure beharra dudala. Baina zure Espainek, aintortu didate, amaika mundu badela. Kutsatzar eta ilun batean, ezkutatuak nituen, eman gabeko musuak.
kasua lantegian lantresna liburuetan izkia kasutara kantu honen doinua oraina eta geroa bidaia zeko zatela zure arnasa sentitu nahi dut zure alboan goizero esnatu eskutik edu mugatzen Batek esaten duen bezala, ahi bala, Rubia, edega ekipoa hemen, eh? Kaixo guzti hori, eh? Gabon. Opa. Zuek sekulakoak egingo zinituzten goen kalen, ez? Bueno, baten batzu pai, ez? Bueno, honi geisha honi baina, uste, bi honi geisha honi, bi honi geisha honi baina. Eta, kontatu, kontatu. Zer da, mikroak otoi. Bai. Ni saiatu nintzen behintz eta hasiera baten, eta nahiko maltzurkerekin gainera. Konturatu nintzen, behin kaletin ijela esan zinen, Angela Txanin. Eta esan honen, bai, benetan ere pertsonaia gaiztua da. Baina hori, hasierako garaitan izan zen. Eta zu, kepaz, ukanen duzu, goitzapen polit bat, edo zer da txiki duzu? Pila bat, pila bat, bai, azken nien oso esperientzia politia izan zen, jende pila bat ezautu nahuen, sekulako esperientzia hartu nahuen, eta gero beste gauza batzuk iteko behatiek irekin usten, orduen oroitzapena, ba, zelan ez dutuki biharrona, oso ona. Zona. Eta grabaketen ondoren elkartzen zineten, ez? Zehose hartzeko... Noren etxean elkartzen zineten, haber kontatu pixka? Zinen etxean? Norbaiten etxean elkartzen zinetela esan digute. Maite? Ez alda egia hori? Bueno, te hartzeko. Ah! Te arrumarik edo. Bostetan. Bai, ez, te. Osa, lasai, ketan egin. Ezan parranda mugu. Hori ondoren. Hori ere bat zegoen, ez? Guri barriketan eitxie, parrandan eitxie baino gaitxu guztetak. Bueno, parrandan eitxie bai, eh? Bai, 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 guztatzen zaigu. Eta batek ukanen duz, ezakitza, bait bitxia kontatzeko. Ja, umeako gan daude, behar bada. Bitxikeri bat, ezakit. Bueno, nik... Askotan zaila egizeten da, hola, jente asko kokitzen dau kuriosidadia musuak emun bidien estenetan eta ni galdetu zeuste, a ber, benetan emuten nion, kristaltxo bat parien eukitzen dauen, ni galdetu zeuste. Kristaltxo bat? Kristal bat jartzen duzu parien, eta nik baizea, kristala jarriko. Ta gero, musuak emutera akordu, eman niri arkaitzekin behin baino iso tantoko jaten, musun bat obeste, da baino iso. Eta zaila egizeten da, ze, klaro, norberak bere mugak, beriek die, eta zukezta egitzu bestien mugak zeintzuk die, eta nik enokan arazoik arkaitzekin lastan kaibiltzeko eta holakoik, eta zaten hau naber berak, baina, keba. Profesionala. Beste la holakotan hitz egitea honena, ez? Karo, karo, bai, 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 bai. Baina guk ez gaben euk, berbain biherrik ez gaben euki. Ni pertsonalki goratzen den, nabizko egunean, musu mamar genunean, pixka nervioso nintzen, ze nire lehen da biziko musu izango zen, ez, telebistan, eta gogatzen naiz nola joan nintzen, bueno, hartu nuen kopa bat. Musu eman horretik. Musu eman horretik, pixka berotzeko edo beldurra kentzeko tentsioa, eta gogatzen naiz, hasi ginean ean rodatzen izan zera un deskojono, osea... Gero ardau guztu bat euke, sekulako ardau guztu ekin. Eta besteak anekdota bat, hola... Ni gogoratzen dute, Gerniken esate doztiela, ene ditz, oso ondo, eh? Zu ondo, baina egin normal berba. Otu sabiz, bai, egin normal berba, pentsaten segurien ni etorten nintzela eta nahi nebana esaten nebala. Hori, egitearen, batueraz egitearen. Bai, bai. Gogoratzen daiz nigo ere, hor goinkaleko aktoren pixon batzen ginean Maria, itxasoren papera egiten duen aktorea, hor ibiltzen zela kuskusiatzen, daugaitz gaur norekin egon zara, eta bai, kalean ikusi nindu norbaiteken, daugaitz gaur norekin egon zara, eta Maria, berzer da, eta da, pixuan ere egia zen momentu edarrak pasatzen genuen platotik hankanpo, eta oroitzapen hona ditut. Eta zuku gaitz Lolirekin ere momentu honak izan dituzu, ez? Oso honak, Loli itziartan aroak egin lauekin bai, oza lauok, oso honak, bai.
Parrak egin ditugu zubekin. Bai, guk ere desente egin genituen, da espero hor ikuslek ere par desente aitea. Oroitzapen oso onak eta bitxikeria desente ere gertatu ziren. Gogoratzen naiz, hoien artean, zaplasteko bat eman behar ziola Pilarrek txuzik asuntan. Eta, bueno, ba, esaten nion, eman, lasai, ardura baik, da pla, entxai ban, da pla, eta hola, ematen zian, libratuz, belarria libratuz, hola, pla. Eta garrabatzeko momentua llegatu zanean, mar! Eman zian, da hon nintzen, ba, belarriko minakin, ba, azte bi, iru, edo, hola, hola, soinu batekin hor belarrian. Bueno, ba, loliri musu bat, eta errelajatu, loli. Jo, niko goratzen dut, aldot egin behar baiz. Nik gogoratzen dut, flipa egiten ebala zelan jendeak sinestuten zeuen gertatzen zana. Osa, zeuen, naztu egiten zeuen realitati eta nire esate doztien hori, ba, ez egin gain gauza txarrak ez dakiz erreta, nik esaten otzien, baina, a ber, ez dala egize, eta jentik esaten zeuen, bai, badakigu ez dala egize, baina ez egin gauza txarrak. Korrekin flipa egiten neu. Bueno, ba, ba, orain Jolirekin berriro ere, Goenkalen eukidugun talde bat, Zea Maiz taldearen negua joan data. Elurrak joan direnea, nire mendien artean, eguzkia teloian, atzekaldean da. Beldur ezenikoa, aspaldian testu ez du en obra honetan. Azkerreko bertxio izan daiteke Goenkaleren bertxio beroa. Bai, bai, zebakigu Goenkale programa txurila dela, mundu guztiak ikusteko mokua, baino haizue pornuak ebaka bere alde ezigarria edukatibua da, Hijo. Bueno, ez, esan ahet, jende asko, ikasi du euskara Goenkaren laguntzarekin, ez? Ba, orain goen promozio berria daukagu, lote berean euskara eta sexua! Uau, erra berrikuntza,
Bueno, bai, ez egingo dugu, bale? A ber, bai. Imaginatu aixer, nik Goenkaletik nabilela pasiatzen lasai, lasai, bai. Eta zu etorriko zean nahi karta bat ematea. Bale. Bai? Bai, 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 bai. Ja hartu bat, venga. Ba. Kaixo, barkatu, postaria naiz. Eusebio. Eta pakete bat daukat zuretzat. Sartuko dut zure postontzian. Nola ez galdu aukera hau? Zaizu, Eusebio, zergatik ezkoa? Bogara. Boga, boga, egitera. Andereño. Atxilotuta zaude. Abai? Oso, oso gaiztoa izan zarela. Merezi duzuna emango dizut. Bai, bai, bai! Eta honen eazan irabaziak! Kolesterola, altu! Ba, altu gortzera gure, ez metia! Bale, ja, ja! Bueno, bueno, bueno. A ver, ze berzillo hau gaizkiren da, joder. Bueno. Izen burua dakat, izen burua dakat. Ba, Goenkaletik Barrenkalera. Toma, Bueno, guk ideia bota dugu. Orain zuek buruari buelta pare bat eman eta ea gidoilariek erosten dute. Ba, seguro izatela arburuei bueltaka. Zein, zein, zein. Bakizu zein izango zen pertsona proposan dako? Don Luis. Beharra. Bai, bai, miren, miren, nuza be, kogenola, handerinoa hortxe, hortxe. Zure hasiko zinean, sekuente imaginatzen hortxe. Don Luis, tama paresi, lardaskan, jota juego, ping-pong. Bueno. A ver, alde batea utziko dugu, westerrak eta zombiak eta pornua, eta Goenkaletik joan bidetik ondo dugu, eta ala xautiko dugu, ez? Ala ere, ez zidatu. Baina nini seguru nago datorren denboraldian hortz ikusiko ditugula, sorpresa piloa, susto eta intriga piloa. Hoi, fijo! Asi ez du, sinatu duzu kontratua, ez? Joder, Xabi, zergatik, zu guai! Xabi! Tio, Xabi! Ai, ama, beharra. Bueno. Ba, oain datozen bi hauek eskakeatu nahi zuen, baina te. Honea, kantatzea datorrena, kantatzea dator, beraz. Txalo bero bat, urrengo bi pertsona jauei! Maite bat badut bihotzean, gorri berde eta urdinean. Ikusten dutenen ustean, urrez jantzizko sorgina. Ez du parerik ederrean, ene maiteño politak. Ni asteroko ondarrean, joaten azaio bisitan. Maite zaitut, maite zoratzeraino, ederra gorik ez da zu baino. Zeurea dut, nire gian argia, ta zurekin berrizpenak zer dira. Amesten zaitut, amesten, ederretan. Baita setzen barrena, ta ikusten zaitu danero, maite zartzen zaitut laiste, latzan eta fereka gero. Juan hoi naiz bazterrik bazter, maite zaitu. Right.
Manez, Joanez, Joana, Loreto... Bueno, ezkerrek asko denoi. Bai. Hemezortzi otan ikusleok, ez diguzute sekula utxegin. Astero egon zarete hortxe, unkitzen eta amoratzen. Zuen leialtasuna da guretzat, saririk onena. Eta horregatik, ezagutu nahi zaituztegu. Bai, badakigu leku askotatik ikusten gaitu zuela, bai tabernetatik, lokaletatik, herri askotatik, eta horregatik, batzuekin egon nahi genuen, eta begira nora junden Maria. Kaixo lagunok, hementxe gaude Berritxu. Ta Goenkalek jarraitzaile asko ditu, baina esan diate hemengo kuadrilla batek marka guztiak uste dituela. Bueno, hala diote. Baina hobe goazen ikustera, ea zer esaten digute. Kaixo! Apa! Ondo! Bai, bai, noski! Zer mozetan harrapatu duzuet? Ba, amen. Egon, egon, egon. Poitan ezteko zain, kastero ikuste oso, eh? Kasteren zen gainetik ikuste oso Goenkale, ez? Championseko finala, por ejemplo. Goenkale bada, bai, bai, Goenkale. Eta ze, eta noiz bai ez bago Goenkale jazten eo, ze? Ez triste bakan ez aiz, oso ikin dozue, oso ikin dozue. Ez ebera, ditxu. Goenkale, importantia da, saskibaloi baino. Igual, ETV igual dago gortzen da euren numeroa, eh? Igual ikin haue diarta, ja, hor, Berritxu gortzen, igual ez dago hartzen. Ba, kontuz, eh, porque areke dozu zatutu, eh? Baten ba, azteten baten ba, justo kresala ipin diben, Goenkalen lekunda ba, deitxu, nahi azelan ipinean kresala Goenkalen lekunda. Neuke kresala inokezta bela ikusten da, Goenkale, masimo audientzia dukela. Da, kioa, kioa, Goenkale inokezta ikusten da, me kauen dio, da indignada de la hostia. Ah, oso, no? Y sobre todo... Ta horri ikusten dut arbelan, zeako zor. Ba, kindeli, kindeli, hori. Claro, Goenkale nauzio zerre drama madu unin edo, ba, ez da jakitzen lehenengo, pare bat hile urretik, da, ia Paula zinek hiluan, da hitzau Kinelli bako txak bat batzuk otoen, German, bestatzuk Abel, bestatzuk Ernesto, ba, euro bat ipini bako txak eta... Bai, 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 bai. Ne, txitsirri nu! Gure gia espirituala, Goenkaleko gara. Zer esatu zu ez, ze nundi fan bidan, eta... Ze guztain zatu geixen ez, Goenkaleko, ze tramako, ze... Zeinen roioko da zeinaz, eta, klaro, dago eusak, eta... Eta, bueno, guz sobretodo, Maria Luisa Galardin jarraitzaile da, bai, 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 beti, beti. Eta ze beste neska, ze ikusiot hemen, eta sarrera me bai neska pila da, kutila gara, erdi bilosik gu ez gauz hemen, egongo gara, gure oso egongo ga. Arrazki bat eta hori eusuraz, eta... Eta jarriko ga, eta ze neska jarriko ze behin jemera. Ikerne! Bai! Malen me bai, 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 malen neska jatorra. Eta zizi zango zatzen kamariak otzu eta hor galan ikusiko. Ikusiko dago, eta zizan osatzen dut. Baina oso neska jatorra dala, eta segi horrentxe, oso guapa eta oso maja zatu. Eta zuik erre izan osatzen dut. Nik edo zer, ozak, izan gaitzagiz. Eta zuek zein gozein estena emateurekin, Goenkalen. Hombre, holako txiki bat behar, eh? Bai! Txurin zerbeza bat hartzen edo. Bai! Zizan osatzen gidoile isei, ez? Ba, Goenkalen beti agertu Euskal Herriko realitate danak, ba, boa, honbe ikusten da, umien lapurketak, Elena beste gauza pilo bat, eta ez dana egon, ba, kale borrokako, ekintzak horreaz, ez dizak. Batene Antoni, kotxe honbe, ukian baina, azte, ez dizak. Zuke, gongo zinen presti, azteko? Eta zuen proposamenak hemen digut, lokaleti bielketako, Berritxutik. Bate batzuk, bai, bai, bai. Ba, zuk iguala didez Perurinan semilaga eta beste nobio bat topeti edo. Bai, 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 bai. Hori bai, asoso bada, mutile. Bai, bai, muy soso. Bai, eta, bai, eta. Eta galan urtengo zinen? Gala, bai. Gala, fango zinen? Bai, bai, bai. Bai? Bueno, gu gomida bena emungo, eh? Gura oso etorri, agertu, eta gero ze dantzai, kantau. Eta, bueno. Guk erregalatxoa daku, ez da, honen moukua, igual... Baina, ekarri duzuen zako, ba, bueno, ba, Goenkaleko postertxo. Ernesto Metxi, eh? Como, no, zera, como, izango zinen kapaz ez, neska guapa
guzti hori tapaiteko eta goinkale jarteko. Bai, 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 Hemen ametsa tabernan bildu eta elkarrekin ikusten dute Goenkale astero-astero. Zalea morratuak omen dira. Ezagutu ditzagun. Ezin dugu demostratu Ernesto izan zela. Ara? Gabon, Goenkale ikusten harrapatu zaituztet. Berritxuko herriko kuadrilla bat dago forofo handiena omen dira. Baina ni jakin nahi dut, ea zein da forofoik handiena? Zuek! Ze polilla, ikusten duzu hemen, familia guztia afaltzen eta Goenkale ikusten. Zuek noiz hasi zinaten taberna honetan ikusten Goenkale? Ba, taberna hori egin inbetu gauten zazpi urte, da arrazkeo, ba, segidan. Oain zazpi urtetik an, astelen da aste hartzero ikusten duzute Goenkale tabernan. Miren eta Eusebi, zuek ere Goenkaleko jarraitzaileak omen zarete. Betitik an, hasi zanetik an. Eta zu mire baita ere, ni bezala bera, txiki-txikitatik an. Zein da zuen pertsonairik favoritoena edo gehien gustatzen zaizuena? Ba, Leonor. Leonor, gustatzen zaizue? Bai. Orain pixka bat, pikante jarretak gure artean. Eta morbo, guapo, gehien gustoko dena, zein izango litzateke? A ber? Manes. Manes? Bai, bai, bai. Jode, Joanes, suerte eukikok. A ber, Inazio, hemen ikusten dugu, Goenkaleko aktore guztien argazkia, taberna honetan jartzeko, etxean egon nahi duzun tokian, dena zuretako. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eta bueno, ba, orantxe ja, bai, utziko zaitu dute dela pake-pakean Goenkale ikusten. Eta bueno, mila esker denagatik, ongi pasa, eta onak izan. Laster arte. Joe, horrela bai, ez da? Bai, bai. Aizu, azkenean liratu ingo ez du, eh? Bai, pixka bat gazte ingo. Azkenean bai. Aizu, eta etorri alda mutil kuadrilla hori? Ze hor, zera zalaparta egite, baina hor txe batzuk parrez baizia. Zuek zarete ez, edo... Bueno, elkarturik egin behar dugu lan. Eta zuek zaudete gugandik urrun, baina oso hurbil eraberean. Oraingoan gurekin, Ahaldeko Eguzkia, Ainhoa Ayerbe, zure albotik, ogon banago! Thank you.
esker. Agin guztietako zalean ditugu. Hume asko gurekin hasi dira. Pentsa, 18 urteko batek ez du ezagutu telebista goenkalerik gabe. Bai, baina helduak? Helduak bai zaretela goenkale zale fidelak. Bergaran gaude. Eta hemen, Maria Luisa zangitu bizi da. Ez du goenkaleko atal bat bera ere galtzen. Eta ez dakigu hemen gaudenik. Bere semeak Josuk lagundu digu sorpresa hau prestatzen. Ea nola erreakzionatzen duen. Opa! Kaixo, Maria Luisa? Bai. Zelan, zer moduz? Ni Xabier Peru... Zorrota, bina. Bai, zorrota, dimosu favorez. Bai. Txoritxo txiki batek esan dit, goenkaleko atal bat bera ere ez omen duzu galtzen. Egia da? Bera bez. Oso, no. Hemen sortzi urtean, eh? Ah, bai? Ikusten duzu, pozten ez ikari. Hau da, daukagu zuretzat. Zu maini zara, ez da? Eta zuk ere goenkale ikusten duzu. Bai, hoxe. Biok elkarrekin. Zein da gehien gustatzen zaizun personaia? Eta gero, zein gutxien? Ernesto ez, behintzat. Ernesto ez? Hori izango litzateke gaiztuena. Gaiztua, eza. Gaiztua, bai. Ni izaten dut, ez daude hori argumentu inbiarri ezetarako. Mundua ikusi zela duen, eta dana gizurtegoa, dana lapurra, dana... Ez ala. Lehen emoten zen hori goenkale Baskalostian. Oin denbora asko dala, Baskalostian. Eta ni gara joatian nahi neman, Balentora. Oin baino gobeto nengoan. Joateko be, eta esaten nahi, goenkale eta... Ze pasatzen da baina. Horre, Laster Torres Gemelas, Nueva Yorkeko horrek. Bai. Bota zitzuen bat. Ah. Egun abrazat. Eta gero, hor, maizu ze bezu da, zidente bat, ego horra edo, hola zeu ze. Hori izan. Ah, eba, eta goen kale ezin ikusia. Egun hartan ez ziren, ez ziren emon. Honepe bai, honepe ikusten dabe, Bueno, bani zuri detaietxo bat ekarri dizut. A ber, ikusiko dugu. Begira, hau da, poster hau, goen kaleko aktore guztien partetik, eta hau da, zuri gustatzen zaizuna, ez da? Ai. Ez, hau ez? Amorrua ematen duzu. Bai. Ni ze meritu dauk apagarrati. Meritua? Hemen 18 urtez gure aurpegiak aguantaz, ez? Hori ze meritua? Zuek oingo esate, baina... Ba, egu, horrein gara. Zenba pasau dia horre. Ba, bai. Asko, ere, mertxe eta ez da inzertxuko eta lehen auta, mira eta... Jose Marisa, arek. Bai, bai. Maria Luisa kentzen, eza lorei hautza kentzen. Lorei abesten da, eh? Hone, hone, hone. Ah, hobi gaiztuak, eh? Hori, hori, hori. Bintzen, olok, arpi, arpi, okertuta esaten, adios. Ez sorpresa, niko izate aztu behin goa, hau? Ikusi dut. De repente, atak ematen mugu obstako. Bai. Ai, ai, ai. Maitasuna ere badau, eh? Bino, saltza asko, ez da, saltza. Bai. Bata banatu eta gua bestia, ez da gizien gua bestia, elbu humia lapurtu da gua bestia, jaz, jaz, mutila. Hortaz, etorri nahi, zuri eskerrik asko esatena, zueri ez da mutera, eta... Eskerrik asko zeu, behin? Ah, ez, ez, egitan, eh? Zuen gatik ez balitz izango, gu ez ginateke egongo, berat? Nik ezin jo galdu, eh? Bueno, Maji. Oso ongi, eta Maria Luisa, eskerrik asko. Eskerrik asko. Bioz bioten, bale? Eta ez, hola, itxutxi marra gezetara, eh? Guapa, guapa. Guapa ez, baina, bueno. Nuzi, potolo, potolo, potolo bat, Maria Luisa. Bueno, ba, Maierara iritsi gara eta agurtzeko garaia da. Baina, guga, kantuz eman beharko diogu, nuski. Baina, oraingoan denok elgarrekin. Ale, ale, bera, zatozte denak. Venga, gora. Etorri higo. Animatu denak, gora, gora. Ale, ale, ale. Boga, boga, bestia kantatuko dugu. Eta nobedade bat. Udazkenean, antzokietan goenkale ikusteko aukera izango duzue, beraz? Gustateak pera dugu. Eta ea emezortzi urte barru ere beste festa handi batean biltzen garen. Segi dezagun denok batera agaun egiten. Itxaso alde edo kontra izan. Hori eta eskerrik asko bihotz bihotzez. Zer, prest? Prest! Prest!